Bueno, hemen gaude BBVako sindikatuak eta lagunak salatzeko Inigoren heriotza eta eskatzeko justizia. Inigo hil zutenean BBVako langile eventuala zen, hemen Granbia 12an lan egiten zuen, orduan gu nahi dugu ere lankide bezala aldarrikatzea, eskatzea edo exigitzea Inigoren heriotza argitu behar dela, arduradunak agertu behar direla eta justizia eskatzen dugu. Eta baita ere honekin ere nahi dugu familiari eta senidei gure dolumina eta gure elkartasuna adieraztea.